Dakizuen moduan, datorren ostegunean udalbatza izango dugu, eta udalgobernuak bere politiken bidez hartzen ari diren nodabidearen beste erakustaldi bat izango dela uste dugu bildu udal taldetik. Non, krisia aitzaki hartuta batez ere, oinarrizko zerbitzuen murrizketan sakonduko duten. Bildu udal taldetik hiru proposamen eramango ditugu zuzenean edo zeharka murrizketa hauekin harremana daukatenak. Bat hain zuzen dagoeneko eman den murrizketa bati erantzuten dio, bigarrena aurreikusi daiteken edo iragarri den murrizketa baten aurrean proposamen zehatza egiten dugu, eta hirugarrena ondorio bati buruz ari gara. Azken finean murrizketa hauek oinarrizko zerbitzuetan sortzen ari diren ondorioen inguruko mozioa. Hain zuzen, ikasten ikasiz programari buruz, kooperazio eta lankidetzarako udalak bideratzen duen diruari buruz, eta diru sarrerak bermatzeko errentaren zerbitzuan ematen ari diren edo zerbitzuaren gainberari buruzko hiru mozio aurkeztuko ditu bilduk. Orduan, egingo duguna izango da gutxi gora bera azaldu hiru mozio horiek nondik nora joango diren. Lehendabizikoa ikasten ikasiz, dagoeneko eman den murrizketa bat, hezkuntza proiektu integral bat da. Gizarte eta hezkuntza babestu, gizarte eta hezkuntza babesa landu duena, bai neguko zein udako tailerren bidez 1989 urteaz geroztik. Honekin batera ikaskuntza esanguratsuak eta ikasketarako motivazioak emanez, grisa trebetasunak indartzea izan da bilatu den helburua besteak beste. Orain arte, 1989 geroztik, bi ikaskelekin hasi bazen ere, egun 9 ikastetxetara zabaldu da eta 68 klasetan ematen da programa hau, eta 600 ikasle baino gehiagori zerbitzua ematen dio. Baina lehendabizikoz esan dezakegu udalak udako eskola 2012 egiteari uko egin diola dagoeneko. Ikasten ikasiz programan, bai udako zein neguko programetan, parte hartzen duten ikasleak eremu askotariko zailtasunak dituzte. Batzuk familia zailtasunak, beste batzuk zailtasun ekonomikoak, ikasteko zailtasunak baita ere. Urte hauetan zehar, erabat frogatua geratu da program honek ez duela soilik hezkuntza eremuan eregina izaten. Ikasle porrotarekin bukatzea ahalbidetzen du eta hala nola ikasketa teknikak eta ohitura hartzea eta iraunkortzea, baina baita ere baloretan ezitutako pertsonen garapenari ere laguntzen dio, jendarte mailako abileziei ekitea zein gatazkak gainditzeko gaitasunak lantzea baita ere. Orduan ez da hezkuntza eremuan soilik lantzen. Eta hala ere, eta daukan ibilbidea eta eman dituen emaitza onak ikusita, udalak zerbitzu hau 183%-an murriztea erabaki du. Hori dela eta udalari programa hau berresartzeko ahalegina egin dezan eta programa mota hauen aldeko apostu irmoa egiten jarraitu dezan eskatuko diogu datorren udalbatzan lehendabiziko mozio honetan. Bigarren udalbatzan, bigarren mozioan kooperazioaren inguruko diruari buruz hitz egingo dugu. Aurreko hileko udalbatzan ohi bezala azkeneko boladan EAJ alderdiaren eskutik Azkuna alkateak lankidetzarako partidaren desagerpena mai gaineratu zuen. Gertuko bildu taldetik uste dugu gertuko instituzioek hiritarrentzako kalitatezko zerbitzu publikoen eskaintza izan behar duela helburu. Hau guztia garapenerako lankidetza politikoei kalte egin gabe. Oreka aukera eta baliabideak errealitate berriari egokitzean datza. Izan ere, pobreziaren aurkako ekimena, justizia soziala, duintasuna eta askatasunaren aldeko apostua alboratu gabe. Bilduko kideok uste dugu, krisi garai hauetan, pertsonok izan bar garela udal politiketako elementu nagusiena, bestelako edozein interesen aurretik. Pobretutako herrialdeekin elkartasun konpromisua ezin daiteke bigarren maila batean kokatu, batez ere krisia aitzaki moduan erabilita. Eta horregaitik datorren udalbatzan aurkeztuko dugun mozio honetan
gobernu batzordeari kooperazio deszentralizatuko agente aktiboa izaten jarraitu dezala, garapen internazionalerako laguntza finantziazio bide egonkorra mantendu eta etorkizunean 0,7-ra iristeko erronka garbi edukiz, hori da eskatuko dioguna. Eta aipatzen genuen murrizketen ondorioz oinarrizko zerbitzu batzuen gainbera dagoeneko somatzen hasia dela eta zehazki diru sarrerak bermatzeko errenta gestio eta gestio zerbitzuan egon diren ondorio oso nabarmenen inguruan planteatu dugu mozio bat. Azken finean, inposatutako murrizketa politiken ondorioz, izugarrizko gainbera sufritzen ari direlako laguntza sozialen tramitazioaz eta gestioaz arduratzen diren zerbitzuak. Eta kasurik larrienetako bat, lanbideren eskutik ematen ari diren ez ordaintze kasuak dira. Hainbat arrazoi daude medio, baina honen arduraduna lanbide bera da, gure ustez. Jasotzen ari den beste gabezietako bat, gestioen momentuan pertsonek duten intimitate falta nabaria da. Zerbitzuen gainbera ikusita, Eusko Jaularitzari gabezi hauek gainditzeko deia buru duen mozio bat aurkeztuko dugu. Eta zehatzago hiru puntu izango dituena. Eskaria egin eta baiestapena jaso artean igarotzen den denbora murriztu dezatela, lanbideren ez ordainketa berehala konpontzearena eta pertsonen intimitatea zail publikoetan, gestioak ematen diren eraikin publiko horietan, bermatzen dituzten neurriak hartu daitezela. Hoiek apur bat murrizketaren dagoeneko murrizketak direnak edo murrizketen ondorioi buruz hitz egiten duten hiru mozio dira, baina Bilduk horretaz gain beste lau mozio eramango ditu eta bakarrik aipatzearren Bilduk udalak auzoko jaiekiko konpromiso erreala erakutsi dezala exigituko du mozio batean. Bestalde batetik, neurriak eskatuko ditu udal aparkamentuen eskualdatzeetan iruzurra saihesteko. Bestalde batetik, legezko mekanismoak artikulatu ditzala utzik eta jarduerari gabeko eraikinak saihesteko. Eta bestalde batetik, Iberdrolari emandako bilbotar ospetsuen titula bertan bera geratzea eskatuko dio Bilduk udal gobernuari, dakizu moduan azkenengo egunetan argitaratu delako Iberdrolak ez duela zergarik ordaintzen Bizkaian.